behar da. Ez baer gero, ba, munduko txapeldun izin zala, eta zelari oso ona. Bueno, nik haitu izan dut, Paulino uzkodun Amerikarra izan balitz, ziur munduko txapela jastea lortuko zula. Bai. Eta horretaz beste zehaztatu maztuk ere badaude, baina orain norgehiagoka honetaz hitz egingo dugu, eta gero izango dugu beste gai horiek sakonetik aipatzeko astia. 1929. urtean egindako norgehiagoka lehenago esan dugunez. Mas Smellinek orduan 23 urte zituen, metro bat 85 cm eta 89 kg inguru. Une horretar arte, 41 norgehiagoka irabaziak, 4 galduak eta 3 berdinduak. Urrengo urtean, Mas Smellin munduko txapeldun gelditu zen. Baina oraindik ez zen munduko txapeldun. Ez da batere erreza hor zein den bereizten hebiak berdin edo oso antzera jantzita daudelako, eta gainera jakina gaur egungo irudiak ere estirelako, 1929. urteko irudiak dira, eta boseoa bera baino ere telebista gehiago aldatu da. Bai. He's known as the Iron Man of the Pyrenees. He has a reputation for a great right hand. He likes to get in close and rip that right hand into the body. Ezkerrin dako Paulino. Gaur egun Foremanek egiten duen antzeko defensa dugu. Ba. Baina, berdina, frantzesa. Ez da, estudier, Paulino, lehen da biziko ikastaroa bozeoan Frantziako eskolatik etorrela. Frantzian hasi zela bozeoan. Horretzileko hori, frantzez guardia hori. Berak oso ondo egiten erabiltzen. Bestela, Mas Smellin ikusten da, beste guardia amerikana, esaten da, ez da. Ezkerra aurretik eta eskumia bularrean, kontrake botatzeko, Paulino ezkerrin dugu horrein. Hora pixkate, hobeto igertzeko, Mas Smellin ikuste dute, holako reixa zuri bat daukala, parakean zehar, goiti bera. Baina nara ez da, oso ondo ikusten. Estilo agetik. Bai, nik pentsatzen dut, hori dala bere izteko modurik onena. Aurrera doi Napolino da beti. Ezan genezake pixka bat, Frasierren antzeko boxeo bat egiten duela. Azpikoaldea burua aurretik gara manten duela, gerri asko mugitu, eta aurkakoaren direktoan, utzean, gehatzen saiatzen da. Ezkerraldean dagoena da, orain eskuinera pasatu da. Ezkerra esan bera beren besoerik onena, golperik onena, ezkerra egin. Ezkerra euken oso ona. Esan behar da, Smellin 43 urtera arte ibilizela boxeatzen. Baina orain digaztea zen, 23 bakarri zituen hor. Lehenengo aldiz, Paulino uzkodunen aurka indarrak neurtu zituenean. Hiru aldiz, izan baiziren elkarren kontra rin batean. Bai, uste dute, bat, borrukalde bat nulo daukala. Bai. Smellinek Barcelonan uste dute, ezta? Bai, horla. Bai. Eta guztira, Alemanian horrenen historiala, ba, 56 irabaziak, 4 berdinduak eta 10 galduak. In the next 4 rounds, Smelling tries to mix it with Uskadan. Eta Smellinek behin Joe Louis irabazi zion. Ba, esan. Kaos gainera. Esan edo zein. Horregatik izan dugu Paulino uzkudunek Ameriketan onenen aurka gertu zituela indarrak. Eta gainera, emaitza oso onar lortuz. Beraz, horrek bakarrik beren baila adirazten.
Bai. Lehen eta orain Amerika beste gauza bada eta Ameriketan zerbait lortzea asko izan nahi du. Nola jaten den, aurrera. Bai, bidea moztu nahi ean. Entzaio bat ere konbeni distantzi luze hortan egotea. Smelling does all right when he boxes. A lot of the fans are commenting on the striking resemblance. Ikusten den gauza baita ere da, fizikoki. Ez dakit, bere gauza zalako edo asko, lana asko egiten zuelako. Oso ondo preparatua izan beti. Baina ikusten da, bai, fizikoki oso ondo prestatua zegoela, gerria oso ondo mugitzen du, oso azkar gainea, eta berak egiten du boxeoa gainea, jakina da fizikoki desgaste handia eramaten duela, denbora guztien aurreran zuatea eta bestia bultzatzen egotea asko nekatzen du, eta nahiz eta 10. asaltoan egon ikusten da oraindik oso oso ondo zegoela. Since Smelling started boxing this round, he's showing quick results. He's got Uskadun's eyes all puffed up. Gusten da zelan, beran eskargantxu hori, zelan batatzen duen, eh? Naiz eta utzean gehatu hor bezala, ikusten da dinamita dagoela esku horietan. Ez dut dira, Smelinek eskumakin kontra batzuk hor, Isti barna zeigartzen egiten, Smelling eri. Urten da zartu, berriz gainera. Eskerraz, eh? Gizo txikia, 1,18 m. Bueno, berez ez da txikia, baina pixo hondi eta mazaten ibiltzeko, ba, hondi higier ez. From the 11th through the 14th round, Smelling really opens up on Uskadun. Han, betu. Frisaka. Now the 15th and final round of this heavyweight elimination bout. Between Max Smelling of Germany and Paulino Uskadun of Spain, Yankees Stadium, June 27, 1929. Esan behar da oso hartzaile hona izan zala Paulino. Trying for a knockout, but this Uskadun is as tough as they come. Kaoran bile, da binela, Smelling izan dago, zerak ege. Bai, eta ez da harritzeko, azken asalto hortan nahiz eta Paulino oso aurrerantz joan ikusten daia nahiko nekatu dagoela. Eta nahiko restasunak ematen dizkio Smellingeri berak nahi dituen eskuak sartzeko. Baina, jakina dana da, horrelako boxeolari bat aurrean eukita, etzegola ez konfiatzerik. Eta biando, ez du, telarri, ez du telaran. Uskadun keeps trying with desperation swings. His eyes are cut and bleeding. You can hardly see.
Rioka amaitzearago, Esmelinek orrundo harrapatu du, alin ezkudun. Bai, azken esaltotan eskurik onenak bai, berak sartu ditu zarentari. Oain sartu dio... Ezkerra, ba, baina eskuinarekin utz. Utz. Zezena de moduan aurrerantz doa. Paulino ezkudun. Ordurako jakingo zuen. Puntuetara galtzen zikoala eta... Bai. Zituen guztiak horre mandat zituen. Hortxe amaitu zen, norgeiagoak.